Lur promestua irabaziko genuela egin ziguten zin aspaldi. Geuk ere noiz behinka superheroiak izatearekin amesten genueneko hartan. Edota borrero psikopatak. Eta orain nori egingo diogu erreoku eta haren seme alaba deserrituok. 40 urtedeko daz, eta hemen biltzen dira, 40 urte pasea, 50 urte bitarte horretako jendearen belaunaldi baten, porrotak. Ni jaio nintzen, adibidez, Severion, osorri txiki bat da Severio, eta gure mundu oso txikia zen. Eta izan ginen belaunaldi bat sinetzi genuena, estatu bat irabaziko genuela, adibidez. Eta konbentzituak geunden. Izan gara eta ere seme alabak, neurri handi batean. Eta nik uste dut emozio handietara engantzatuak bizi izan garela. Eta emoziotara bizitzera ohitzen den jendearen lurrartzeak gero izaten dira komplikatuak. Eta azken batean liburu honek hitz egiten du porrot horietaz edo lurrartze komplikatu horietaz. Munduan bere lekua ezin aurkitu dabilen jende horretaz. Izan daitezke porrot politikoak, izan daitezke porrot personalak, nire porrota idazle gisa, porrota hainbat ez dakit proiektu, bizitza proiektutan, ere porrot egin dut, porrot egin dugu, ingurukook, eta porrot egitearen edertasuna ere, nik uste dut aldarrikatzen dela. Porrot egitea ondo dago, ze porrot egiten duena, eta mildeia ikusten duena hortik gero, nik uste dut bizitzari irribarrezua iratzen diola, nahiz eta momentu komplikatuak bizi. Eta bizi gara gizarte batean, zeinean nik uste dut ego saurituen diskurso asko dagoela. Ego sauritu horiek dira, bogan dauden balio horiengatik. Gizakiarengan jarri dugu, ondo txarto, zure zoriona, zure zoriontasuneza, zuri dagokizu, zeusara erantzule, eta hori zegia. Beste bari. Nik jarraitzen du galtzaien historia kontatzen. Hitz egiten du gizarteaz, elkargintzaz, hitz egiten du elkarbizitza ezinezko batez, errelato ezin bateratu batez, hitz egiten du beste hainbat kontuz. Hemen dagoena da, belaunaldi bat konturatu dena, bere denbora sartzen ari dela, baina umore sartzen duena, aldi berean. Beraz, umore handia aurkituko du, eta galtzailearen begirada esperantzazkoa gainera. Uste dut, poema askotan identifikatu ikusko duela jente askok bere buru, belaunaldi hartako.